Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Kaixo lagunok, ze modu zaudete? Ara, jada pila bat egun dara matzazkigu etxean, ez da? Baina guk esperimentuak egiten jarraituko dugu. Ara, gaurko esperimentua denbora deitzen da. Eta irria 78. alean agertzen da. Bertan, Ana Galarragak idatzetako ipuinak. Bai, eta orain horretarako material hauek behar ditugu. 2 edalontzi bat urarekin, eta sukaldeko papera. Eta kontua da, edalontzi batetik bestera ura pasatu behar dugula. Nola pasatuko dugu ura edalontzi batetik bestera? Sukaldeko paperaren bitartez. Eta denbora bat beharko du horrek. Ea ba, orduan, hasiko gara. Sukaldeko papera horrela doblatuko dugu. Horrela doblestuz. Horrela. Ondo. Ara, listo. Eta orain, buelta batzuk emango dizkiogu horrela. Eta hau izango da ura leku batetik bestera eramango duen paperezko zubia. Horrela sartuko dugu. Eta orain, denbora itxoitea besterik ez zaigu gelditzen. Badoa, baina oso geldo. Zuek etxean probatu, eta gero idatzi irrienlaguna.eusera edo gure sare sozialetara, eta azaldu nola joan zaizuen denbora, hortik horra ura pasatzeko denbora. Ongi pasa, eta probatu etxean. Aio!